Eusko ikaskuntza, jakitez. Liburuaren eguna aprilak 23. Halako egun batean aprilaren 23an jaio omen ziren edo hil idazle klasiko batzuk. Aitzakia da, baina balio duena, liburu ez, literaturaz, irakurzaletasunaz hitz egiteko. Hemen Iruñean Biurdana institutua. Duela 8 urte hasi ziren eta orain zentru horren ikastetxe horren halako ekimen ikur bihurtua dago, irakurketa publikoa da. Aste honetan edukituko da, ostiralean, eta gazteleraz halako zerbait egiten da, lehen hau ere ezagutu izan dugu, baina beti autore eta lan berarekin, Cervantesen Kijote hartu eta jende aurrean txanda-txandaka horren irakurketa publikoa egitea. Biurdana institutoan esan zuten zergatik ez euskaraz, eta zergatik beti berarekin aritu behar. Aurten bai, hurrengoan bestea txanda-txandaka ibiltzia, hoi egokiena, eta horrela modu honetan urte batez Axular izan zen, bestean Bernardo Atxaga, batean klasikoak, bestean egunekoak, gazteak, gerra aurrekoak eta ondela urtetik urtera literatur idazleen lanak eta autoreak berak ere ezagutzen ari gara. Aurten datorren ostirale honetan Mariasun Landa izanen da eta bere obra irakurriko dena. Haren idazlan batzuren pasarte hautatuak jendaurrian irakurriko dituzte ikastetxeko ikasle batzuk, irakasleak ere, gurasoa, gonbidatuak, famatua, pilotari idazle, euskaltzain eta halakoak. Biurdanako irakurketa beraz gaurko gure gaia hemen Euskal Herria irratian kultur aldizkarian. Eusko ikaskuntzaren laguntzaz eta babesaz egiten dugun saioa da. Jose Mari Zelaieta, Biurdana institutuan ikasketa buru. Aurtengo 8. edizionetarako Mariasun Landa aukeratu dute. Izena, Mariasun Landarena, berbada ezagun xamarra, aitua bai, baina hortik aurrera nor den zer egin duen ez dugu horren beste ezagutzen. Bai, egia da. Bakarrik idazten du, orain arte behintzat, artikuloetetik aparte, bakarrik idazten du haur eta gazteentzat. Eta horrek egiten duena da, kanon normaletik kanpo gelditzea. Gerta daiteke ere hartu euskal literaturaren historia bat edo, eta ez aurkitzea ere, edo oso azaletik errana, bai bada aurrentzako, gaztetxoentzako idazten duen bat, Mariasun Landarena, asko idazten duena eta horrela, baina kritikarik eta aurkitu gabe. Eta hori guretzat ere erronka txiki bat zen, orain arte klasikoen artean aukeratu ditugunean, klasikoak beti izan ziren helduentzako. Eta gaur egunekoak normalean bazituzten helduentzako eta gaztetxoentzako. Angel Lertxundiren kasuan, edo Arantxa Urreta Bizkaiaren kasuan, edo Atxagaren kasuan bertan. Hemen ja irakurriek izan ditugunak. Baina hau zen lehendabiziko idazlea bakarrik gaztetxoentzat egindakoa. Zuzen, Biurdana antolatzen duzuen irakurketa hau guetzat ere bide izaten da, ezagutzeko eta ezagutzera emateko ere, eure inean ez da, autorea. Mariasun Landa, haur eta gazteentzako idazten duena, zer bat gehiago, seguzu Mariasun Landaren lanaz, langile dela eta lan oparoa dula bai, zer gehiago? Bai, oparoa, 30 hurbiltzen den, 30 liburuat hurbiltzen den idazlea da. Kritikoak eta aipatzen duten, bera izan zela gaztetxoentzat eta errealismo kritikoa edo sartu zuena. Hau da, gaiak, ez bakarrik aurren gaiak, baizik aurrentzat idatziak, baina gai unibertsalak eta batzuetan zorrotzak ere. Demagun dibortzioa, demagun suizidioa,
maila arin batean, galtzerdi suizidarekin, demagun bakardadea, depresioa, hain zuzen guk aukeratu ditugun 3 liburuetan agertzen dira gai horiek. Gazte txikientzako aukeratu dugu galtzerdi suizida. Eta izena bera suizida ja badu horrelako txokea. Egia da galtzerdi bat ez dela suizidatzen, baina bai galtzerdia bere bizi aldatu nahi du. Eta horrek ekartzen dizkio abentura batzuk, eta hain zuzen oso aberasgarria berarentzat. Besteak aktua bakar-bakarri sentitzen direnean, eta hor agertzen da neskatxa baten bakardadea, gurasoek hor daude separatzekotan, eta horrelako gaia. Eta krokodiloa azpian, hain zuzen krokodiloa hori da bakardadea, depresioa, eta hori xendu. Beraz hautak gaztentzako, baina ez asalkeri hutsak, baizik horre gaiak, eta horiei tratamendu, pentsatzen du, zentzuzkoa ematen jakin. Hau da, gaztetxoentzako zuzendua, baina maila exigentean egina, eta kritikoek eraten dute, baita idaztiko manera ere, ongi zaindua, eta horren ondorioa da, sari nazionala izan dua, 2003an, eta hainbat hizkuntzetara itzuli izan. Hori da, igual kontrastia da, edo igual hemendik kanpo ezagunagoa gure artean baino, rekonozimendu eta sari batzuk eta eraman ditu, baina ez daitezte esango zeita txaga bat, beste batzuk esaten dira autore mediatikoagoak edo esaten duen dira, ez da? Bai, egia da. Agian hori da, gaztetxoentzako eta gelditzen denean, zirkuito txikiagoan edo, beste zirkuito batean gelditzen da. Segurazki salduak izan liburu horiek, denok aipatzen dute ikastetxeetan eta liburu asko irakurtzen dela, irakurri agintzen dela, eta orduan salmentaldetik garrantzia handia daukala horrek. Baina egia da, zirkuito orokorren hau da, literaturaz hitz egiten denean, beti margina xamarra gelditzen direla hauek. Eta pena da, baina egia da, jende normalak ez ditu ezagutzen. Helduok ez dugu hartzen aurrentzako liburua ezpada, ez dakit, beti semearentzat egiteagatik edo semeak duelako horrelako gauza. Ez da zirkuita normalizatua hori oraindik. Horre bere lanari eta horko buruzko referentzi batzuk. Ez da, betire, zuek daramazue 8 urteotan, bate pentsatzak, lehendabiziko idazle handerea, ez da hola, izartzen duten da 3. 4. urtean, Arantxaur eta Bizkaia, egon zen gonbidatu. Bai, egia da, 2002an, 3. urtea zen orduan, eta Arantxaur eta Bizkaia gonbidatu genuen. Eta hau izan da, 2. Ez dut hor badalako, eta ez da horren aspaldi, 8 emakume idazle, 8 uniberso, Ana Urkizak eginikoa, eta Jusen Arapaia Arantxaur eta Bizkaia, eta baita, hau bera ere, zuek gutatutakoa ere badago tartian, zuzen esan du, 8 uniberso, 8 idazle. Ez hor bada, emakume idazle eta horiek ere bizitzaren beste arlo askotan bezala nabarmendu gabe daudela edo eta ikusi gabeko edo zuen kasuan ere badago kriterio hori, pixkate hori ikuste ezintasun horretatik ateatzeko. Hombre, ez dugu zuzenean hori horta jotzen, baina kontuan hartzen dugu ere egia da. Eta lehen aipatu dugu Arantxaur eta Bizkaia izan genuela, eta baita Castillo Suarez ere, etorri zen, hori da, Castillo Suarez ere ekarri genuen. Bai, pixkamat horrekatzen saiatzen gara, eta erakusteko badela ere, ez dela nahi ez gizona izan behar idazle izateko, baizi baditugula. Baina, horrez gainere kalitatea edo ikusi nahi dugu, edo gure ikasleek ere ezagun dezaten pixka bat mundu hau, uniberso hau. Ostirale goize guerean, irakurketa jendaurrekoa, eta hori izango dugu nausia. Ja, bada, pare bat urte edo, uste dut, kasu honetan, Iruñeko agintamentoa, eta Ateneoak ere itzaldia, Mari Jose Olaziregik, aztertuko du, Mariasun Landaren uniberso literarioa kasu honetan. Institutoan betire, Jose Mari, hemen bi urdanan, besterik egiten duzu Mariasun Landaren lana eta horra ezautzeko gehigarririk eskola orduetan edo? Bai, aurten lehendabiziko 3 hilabete hartan ez honekin lotura zuzena zuelako, baina gure bizi normalaren barrenean Mariasun Landaren beste liburu bat ere nire eskua zurean irakurri zuten lehen mailakoak. Etzen honegatik, baizik, horrela planteatu zen, gero aukeratu genuen emakume hau. Guk egiten duguna da, aukeratzen ditugun zati horiek aurretik atera eta klasean landu. Momentu honetan, aste honetan, kurso guzietan lantzen ari dira beraiei irakurriko dieten zati horiek.
eta komentatu, edo aurretik egina dugu lan hori, egiten ari gara lan hori. Egun nagusia betire ostiralekoa da, eta hor, antolaketaren aldetik eta saltza handi xamarra izaten da, etxeko eta etxek kanpokoak ere eukitzen dituzuelako, jende mugimendu bat, ezta? Nola daukazu egituratua edo eta hemen etxeko ikasle, irakasle, guraso, unibertsitatea eta pixkaten kriterioak eta. Goiz horretan 7 saio egiten ditugu, ordu erdiko, 7 saio. Saio bakoitzean 5-6 irakurle izaten dira, lehen aurretik aukeratutako zatiek irakurtzen. Irakurle horien artean baditugu kanpokoak gehienak. Saio bakoitzean ikasle bat izango da gurea, baina besteak gonbidatuak. Bai guregana etorriko diren ikastetxeetatik, eta beste persona batzuek hor aurkitu ditugunak, eta musutruk, eta oso gustora etortzen direnak. Gero gainat aurten egin nahi dugu, lehiaketa bat izan dugu, eta sari banaketara egin nahi dugu egun berean. Beti denik izaten genuen orko lehiaketa literario bat, baina egun berritan egiten genuen. Aurten pentsatu dugu ona ekartzea, eta dena batean lotzea. Eta orduan eskatuko diogu Mariasun Landari, nahi baldin badu, azkeneko tarte horretan, bera izan da bila sariak eta banatuko dituenak. Eta... jende figura ezagun batzuk, hemen ikusiko, Barriola eta modan dagoen, azken hiru aste hauetan ustut irabazten dituela, eta hurrena hirujoren aurkakoa du, ez da egit. Gainera, hau, ez da duzu hemengo ikasle izan. Ikasle izan dua, hau ikasle izan dua, ja bain dela urte batzuek, gurekin egon dua, eta baditugu... Zer edo trebeago eskupilotan beste lanetan baino, bide batez edo... Ongi moldatuko da honetan ere, ongi moldatuko da. Hola, jende ezagunen artean edo, bakoitzak ezagutuko du, gehiago dugu, txixiago, baditugu 3 kirolari, eta horietatik 3 pilotariek dira, Abel Barriola, Aitor Zubita eta Oskar Lasa. Eta gero musikarien artean Jose Txogoia, etorriko zaigu, baditugu kazetari batzuek, Diario Baskon Joseba Lezeta barkatu, eta Xavier Usabiaga EITB-koa. Batu beharko du, Sagrario, Euskaltzain oso izateko bidea baita. Bai, prestatua genuen, bere sarreratxoan edo, prestatua genuen urgazlea zela, baina erantzi beharko digu momentu honetan, baita hor dagoela, kapilan dagoela, agian sartzeko. Literaturarekin zirikusi zuzera do, besteren bat ere. Bai, badugu Aingeru Epaltza eta Xabier Olarra, aurten Euskadi sari izan dua itzulpen gintzan. Gero, egiten diogu, omenaldi txiki bat egiten diogu, azkeneko egun hauetan, urte honetan hartzen ari da, Zeferina Fonteriasi abartzazakoa, eta bere izena ere gelatxo bat igarriko diogu, eta Mariasun Landarena ere bai. Eta gero, Enrique Kenner ere etorriko zaigu, bukaeran, Una Iturriaga, badugu... Eta Mariasun Landa, bera, pentsatzekoa da bai ez? Mariasun Landa... Ez da izaten oso agertu zale. Nik uste ez. Hala ere, han Eguberri aurretik, berekin lehendabiziko saio egin genuen, lehenbiziko harremana, eta gustatu zitzaion, eta oso eskuzabal, eta oso xalo agertu da gurekin, bai, ongi. Mila Jose Guri. Jose Mari Zelaieta izan dugu solaskide. Biurdana ikastetxean aurten ere antolatu duten irakurketaren aritik, Mariasun Landa aurtengo autorea. Ostiralean izanen da saioa, zentroan berean institutoan, aurrez etzi hitzaldia, Iruñeko Aldezarrean erraldoien txokoan, Mari Jose Olaziregin irakasleak emanik. Kultur aldizkaria egin dugu hemen Euskal Herri irratian eusko ikaskuntzaren laguntzarekin eta babesarekin. Eusko ikaskuntza, jakitez.